Egutegian gaurkoa bada egun seinalatua, baina beste arrazoi bategatik. Gaur otsailaren 4 minbiziaren aurkako eguna ere bada. Urtean ia 10 milioi lagun hiltzen dira munduan minbiziaren ondorioz. Europan soilik 2020an 1,3 milioi hil ziren eta dagoeneko kontinentean bigarren heriotza kausa da. Kasu asko dira, baina denak ezberdinak eta ez bakarrik gaixo bakoitzaren egoera klinikoarengatik, baita pertsona bakoitzaren baldintza pertsonal eta ekonomikoengatik ere. Gaur Donostian aurkeztu duten kanpainan azpimarratu duten moduan, minbiziaren aurrean ez gara denak berdinak. Gemma Arrizabalaga. Bai, egia da, aipatu dituzuen kasu guzti horien artean, segurena antzeko kezka, beldur eta larritasunak izango direla, baina egia da baita ere, kasu guzti horiek norbanakoak direla eta personen artean alde handiak izaten direla batez ere ikuspegi material batetik. Horregatik, gaur hemen, minbiziaren aurka Gipuzkoan aurkeztu diguten kanpaina berri honetan, bi esaldi oso deigarri planteatu dizkigute. Bata, minbiziaren aurrean garrantzi handiagoa izan dezakela esaterako kode postalak, hau da norbera bizi den tokiak, kode genetikoak baino, eta bestea, minbiziaren aurrean garrantzi handiagoa izan dezakela kreditu txartelak, Osakidetzako txartela baino. Ez dela berdina Donostian bizi, ospitaletik, onkologikotik gertu edo eta herri txikietan. Eta gero beste zaintza estetiko batzuk, behar ditugula zaintza dermatologiko batzuk, behar ditugula nutrizioa, behar horiek batzutan ez direla asetuak egoten, eta hor, hor eragina asko daukala, norberan esku gelditzen danez, eragina asko daukala zenbat diru dugun.